Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Tartetxo bat duen eta argazkitxo batzuk egiten atera nahi. Eta zuekin topatu. Ez daukat lanerako ondiek. Zute bat ez ikusi musu. Jonathan. Zer musu ematen da bela? Ematen da musu. Dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festada. Elkarsunata. Zenuen grabatzen ari zinela. Bai, grabatzen bai. Ez du esan musu eman niola eta musu bat nahi duela. Bai. Ez dute zertxere ulertzen. Etor zaitez gurekin, bildu gure festada. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak gara gu. Zer gustatzen zaian asko? Larga bizta kontatzen dizkidan gauzak. Eta larga bizta. Zer da natura? Etorri nirekin eta begiratu ingurura. Selecta. Erle langilean naiz beti lan eta lan, lorez loreari naiz hemen horretan. Etxea eraiki, ez dia sortu, eta arrotzen gandik gure azaindu. Erle mandoa, arroa, bete mesedez, janari zaoa, banoa egun pasa ligatzera demasa, udan kaixo bonbon, neguan hor konpon. Erregerik gabeko erregina, arrautzak errutea, nire zeregina. Erlea bizirik, bizia erletik, zer litzateke mundu hau, guk gaberik. Kaixo! Bat irizaingo sailean, festa ez da urrun urbildenean. Lagun hitzak eta inurriak, lagun ume bihurriak. Bueltan gira diran, bizi-bizia, gure ama lurra airea, sua eta ura. Uste gabez misterioso Paris, betea dago mundua, guazen okiditzagun zientziaren sekretua. Argizkia infiniturantz itxaropen minak zabalduz munduan barrena. Eskuetan, bizitza eskuetan. Kontatuko digu aber zer da nau. Gazta itxiko tokia. Eta zeinek erakutsiko digu ba? Zeinek erakutsiko digu nola egiten dana? Jon. Eta Martinak. Jon eta Martinak. Eta zer dituzte hemen, behiak? Ardiak. Ardiak. Latxak dia, ez da? Bai, latxak. Eta latxa ardiek matut esnea?
Goxo-goxoa, baietz? Beltza! Beltza ematen dute? Beltza ez dute. Ardi beltzek ematen dute ez beltza. Esan nahi nizuken dena, esango dizu bana, desiorik sakonena, hala inoiz ez esana, sekreturik isilena, hala berririk onena, desiorik sakonena, gure esku dago dena, dena. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Nizutik aixo esatea, zuk niri zer moduz lagun, zezara nire maitea, denok ikasi dezagun. Esan nahi nizuken dena, esango dizudana, desiorik sakonena, hala inoiz ez esana, esana. Eskuetan, hizkuntza eskuetan, eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi-bizi bat. Bizi-bizi bat. Bizi bat.